Kaixo, gaur ikusiko duguna da kontsultetan LibreOffice base programarekin nola erabiltzen diren eragileak. Eragileak dira kontsultetan erabiltzen diren zenbait ikur, adierazteko balio zehatz bat bete beharrean kontsulta batean irizpide bezala, handiago, txikiago edo beste konparazio batzuk egiteko erabili behar diren eragile ikur horiek nola kokatzen dira. Ikusiko duguna da, hori guztia datu base baten bitartez. Beraz, sartzen gara datu base honetan, dala autoen inguruko datu base bat, hemen daude bere taulak, eta ez ezkigu askoa jola, ze horretarako ez dugu zer inplikatzen. Eta ikusiko ditugu, nola egin kontsultak, adibidez, zenbakiekin, numerik edo integer zenbakiekin, nola handia txikiago edo not erabili daitekeen, bale? Ikusten dugu hemen, autoetan ezaugarrietako bat dela potentzia, eta potentzia dela elementu bat, eremu bat, numerikoa, zenbakia. Orduan horrekin konparazioak egin daitezke. Hartzen dugu, egiten dugu kontsulta bat, izen ikuspegin, atetzen dugu autoa taula, atetzen ditugu bertako datu guztiak, eta aukeneko dugu, nahi gabe egin detela. Potentzian, esan dezakegu, dela txikiago 100, zerbait, adibidez. Ikusten ez txukundu dula, baina ez diola jarri kakotxa ikan. Gorria jartzen bali badugu, karaktere kate bat dan, eremu batean, kakotxa jartzen dizkio, eta kakotxa horiek dira adierazteko hori testu bat dela. Zenbakiekin ez da testuik jartzen, ez da kakotxik jartzen, ez dalako testu bat. Eta horri ikusten dugu hau sekutetuzkeo, batetzen diala potentzia baino txikioa dukatenak, jarriko bagenio handiago, justu agertuko liake besteak, beste guztiak ez, ze handiago eta berdin, ehuneko batzuk ere uste badaudela. Segutetzen dugu, eta hemen txik uste dira. Horren ondoren, baita ere, egon daiteke handiago berdin ez, baina ez dugu nahi 120koak. Baita ere esan genezake, baina handiagoak, baina 120koak izan ezik. 120ko izan ezik, inglesez, erabiltzen den kodigoa da not 120. Hori hemen, ikusten da 120koak desagertu diala. Ze handonekin, egin dezakeguna da, irizpide bat baino gehiago jarri. Orduan, not esateko ez degula nahi 120koak bezalakoak, ikusten degula bain aukentzian nola agertuko dira berriro 120koak, beste bi. Eta beste hau handiago berdin egiteko. Bestetik, hau itzingo dugu, ez dugu gordeko, itxingo dugu. Eta bestetik ikusiko dugu beste kontsulta hau. Azkenian horiek zian zenbakiak, eta baita ere daude datu batzuk dialnak datak edo fetxak. Ikusiko dugu nola egiten da horrelako kontsulta bat, kontsulta honetan, zerten dioguna da, ateratzeko 2015ko konponketak. Ze konponketa data dauka, eta data hau da datu motakoa. Ikusi ezkegu hemen, tauletan, konponketak, hemen, editatuz, date motakoa dela. Orduan, bertako elementuak, datak egiten dira almohadilak erabilita. Ikusten ez kodigo honen bitartez, between 2015ko urtarrilaren bata and 2015ko 12.21, hau da, urte osoanen arteko, bi horien arteko datak bilatzen ditu. Seguratzen dugu, eta daude bi justu. Urte horretan, 2015ko ekainaren 15 eta 2015ko martxoaren 26an. Hori litzateke notazio bat adibidez dateentzako erabiltzen dana.
Eta nahiko bagenu, 3:26, adibidez. Soilikan bilatu data hau betetzen duna, 15:03:26. Jartzen dugu 15/03/26. Eta begira, berak jartzen dizkio ja, almohadilak, identifikatzen dulako datu mota hori izan behar dela, data edo fetxa bat. Beraz, horixe bakarrikan, eta honekin ikuste dut, eragileak eta datu motak pixka bat ulertzen dirala. Ados? Horrela esentziko dugu. Venga, gero arte.